Begira pakete honek, ze gaizki zeukan papera. Aiba han iskinakoa, nerezakoa ote da. Alaba zeurea dezu, jakiminezko joera. Burua jazka eginda, hauxe da hau egoera, hauxe da hau egoera. Ordu txarretan zatozu, gaur atearen erzera, igual esango nizuke, hau hori edota zera. Olentzero tximinitik, bai sartu eta bai atera. Gaur tximini bera dator, opariak ekartzera. Gaur tximini bera dator, opariak ekartzera. Bueno, zoaz berriz bueltan, jakiminosa ez izan. Begira zenbat pakete, dagon arbolan gerizan. Bihar goizez jolastuko, zerazu oien peskizan. Ni baso kaur baten bila, hemendik pasatzen nintzan. Hemendik pasatzen nintzan. Baina olentzero ez dago, ahaztutata perezan. Honegatik disgustorik, alaba etzazu jasan. Olentzero ez da etorri, ta ez dakit nola esan. Ere bat ipini dute, lan egiten duen enpresan. Ere bat ipini dute, lan egiten duen enpresan. Momentu honean zatoz, alaba bejon daizula. Izurratzeko oberik, ezin ziteken kalkula. Zure bihotza ez den nahi, hain gezi zorrotzez zula. Egi osoa esatea, ez ote litzake burla, ez ote litzake burla. Hau pasadanik etzazu, pensatu maite sekula. Zoazoera berriro, eta egin amez mardula. Hemen baizuk ta bainike, behar dugu disimula. Nik ez zaitu dala ikusi, eta zuk ez dakizula. Nik ez zaitu dala ikusi, eta zuk ez dakizula.